Euskal Herriko musika eszena anitza bezain koloretsua da. Askotariko doinuak entzun daitezke gurean. Tartean, musika beltza. Gaurkoan, New Orleanseko doinuak izango dira nagusi gurean. Eta horretarako, Broken Brothers Brass Band taldeko kideekin egin dugu hitzordua Iruñerrian. Broken Brothers Brass Band! DJ. Kalean jotzeko helburuaz sortzen da Broken Brothers Brass Band egitasmoa. Hala ere, dagoeneko 5. diskoa argitaratu dute. Kalean hasi ginen, gure helburua zen New Orleanseko musika uztartzea, bai hasi ginen musika tradizionalarekin, hango musika tradizionalarekin, da poliki hasi ginen gure kantak egiten. Eta helburua zen diskorik ateratzea hasieratik. Ongi dago, bikain dagoela eta aurrerago gehiago aterako ditu. O sea, nuestro hábitat natural es música callejera. Como nacen este tipo de bandas es tocando en la calle para que la gente baile en la calle, es decir, haciendo grupos grandes al aire libre. También podemos tocar en escenarios y en teatros, casas de cultura y todo este tipo de sitios, pero el hábitat natural es la calle. Normalmente la calle es como que nos sentimos más a gusto y podemos tocar más fuerte, no dependemos de un técnico de sonido que sonorice bien a toda la banda y igual no escuchas a no sé quién, o este tipo de cosas. Al final estamos más cómodos tocando en ese sentido, todos más juntos, más juntitos, por así decirlo, y la banda suena más como un cañón en la calle que en otro tipo de espacios. Taldearen disko bakoitzean izan da aurrera pauso bat. Unean uneko egin dute. Sustraiei eutsiz, etengabeko garapenean. Gure burua eta gure inguruko musika aldatzen joan den neurrian eta taldea bera aldatzen joan den neurrian, gauzak aldatuz joan dira egia. Bai, azkenean izan da ere bai gure evoluzioa talde bezala eta musikari bezala. Gu estilo uztartzen joan ginen heinean, handik zetozen modu berriak eta egiteko modu berriak bereganatzen joan ginen. Así que bai, evoluzioa bat egon da, garapen bat egon da horretik. Pixkat hasi ginen igual tradizionalagoa jotzen, gero ja pixkat evoluzioak eta nola izan diren, eta geroz eta igual soinu modernoagoak egiten, eta estilo ezberdinetara sartzen, eta pixkat dauden garai berrietara moldatzen bai. Disko bakoitza bai oso diferentea da, eta egia esan, egia zuk esan bezala, honetan gauztan nabarmen bat baldin bada, kasi kanta bakoitzean badela berez kalean taldekoa ez den lagun bat edo beste. Izan ere, taldearen zutabeak argiak dira. New Orleanseko giroak eta musika beltza. Perkusio eta hitz instrumentuak oinarri beti ere. Azkenean basea hori da. Brass band bat da, azkenean hori zer esan nahi du, kobrezko instrumentuak direla eta perkusioak lagunduta. Eta hori beti izan da horrela eta izango da. Bai izan ditugu igual garaiak non igual bai sartu ditugula scratchak edo olako gauzak, baina orokorrean eta hori da. Bai. Taldeak beti izan nahi du, izan da taldean nolabait, batez ere New Orleanseko musikaren ispilu bat. Kontua da, denbora aurrera joan ahala ere musika hori ulertzeko eta hortik zer hartu dezakegun eta zer gehitu edo zer alda dezakegun aldatuz joan dela hori. Bai, berez oinarria hori izan zen hasieratik, estilo hori ikastea, zen flipatzen zigun, eta hori horrela nahi genuen jo, horretan ibili ginen buru belarri ikasten, eta gero bai askoz gehiago da, zen azkenean musika beltza orokorrean, bai, saiatzen garena ere bai da gure kulturaren pintzelak sartzen, ez? Gure, nahiz eta igual batzutan ez dien nabaritzen, kasua batzutan bai, igual euskal musika, Agur Jaunik edo,
edo kaletarrak bezala jauzi bat dela. Gero estiloaren barnean sartzen ditugula gure riffetan edo gauza ezberdinetan hemengo musikaren kutsuak. Gu euskaldunak gara eta hori nabaritu barra ere, bai. Ez da bakarrik musika beltza, bai, usartzen ditugu, bai, jazz musika, New Orleans musika, azkenean gauz berbera da. Funk, soul, hip hop, rap, trapa ere, azkenean musika beltzak gauza asko acaparatzen ditu, hartzen ditu. Bueno, la música urbana ya lleva como tiempo atrás haciéndose, ¿no? O como el género en sí, pero como la forma de hacer esos discos, ¿no? Que vienen en verdad de toda la tradición americana, digamos. Entonces sí que quisimos como intentar la forma de hacer ese tipo de discos. Y en verdad como esa movida de la producción, como grabar por pistas, en plan como si fuera un beat de música urbana, para luego grabar encima lo que serían las voces de un disco de música urbana, que en este caso son trompetas y trombones, o en las colaboraciones también, que hay raps. Entonces sí, como esa entremezcla entre lo orgánico y la búsqueda de la postproducción en cuanto al disco, ¿no? Y también, por otro lado, como toda la tradición de las brass band de Nueva Orleans actuales, en los que está influenciado totalmente por toda la música urbana, entre comillas, que en verdad viene del hip hop todo, ¿no? Como toda esa gente que está escuchando todo ese tipo de música en Nueva Orleans y que ha sabido como evolucionar la música tradicional de Nueva Orleans hacia ese tipo de música brass band moderna, podemos llamar así, que está influenciada sobre todo pues, por el R&B, el hip hop o, en este caso, actualmente lo que denominamos música urbana. Kate Begiak diskoaren grabaketa prozesua luzea izan da. Taldeak txanda ezberdinetan grabatu ditu kantuak, eta amaitzean sartu dira kolaborazioak. Lehenbiziko bi diskoak jazz disko bat grabatzen den bezala izan ziren grabatuak, hau da, musika guztia zuzenean izan zen, eta bigarren diskoan overdub bat edo beste zegoen, baina musika guztia batera grabatu izan zen. Ildoa landuz ere hortik joan zen, eta honetan grabatua izan da sekzio ritmikoaren zati bat, hau da, tuba, perkusio txikiak eta bomboa elkarrekin batetik, gero trombonak bestetik eta gero trompetak bestetik. Eta azkenean kaja eta beste perkusio batzuk. Orduan pixkat zatika izan da grabatua, hain zuzen ere beste diskoak baina produzituago edo dagoelako kantuagoak dira, esango nuke. Ez dira hain beste batzuetan bezala groove bat eta ez dago hain funkaren hildo horretan, baizik eta gero gehiago kantuaren zerbitzuan. Orduan, horregatik hori erabili ahal izateko hola zatika izan da grabatua. Eta bestetik, claro, galdu gabe nahiko organikoa edo nahiko zuzenekoa izatea. Orduan, horregatik hiru sekzio nagusitan grabatu izan da, baina sekzio horretan pues, izan ditezke 4 edo 5 musikari, baina zatika. Taldekide berriek eragin berriak ekarri dituzte bandara, eta Kate Begiak disko honetan esaterako argiak dira musika urbanoaren eraginak. Yo concretamente empecé en la Broken haciendo sustituciones, tanto como caja como con el bombo también. Y bueno, realmente no entro como miembro fijo, digamos, hasta que aprendí a tocar la pandereta o el tambourine, ¿no? Como le llaman en Nueva Orleans. Esto fue motivado más que nada porque yo estaba en esa época estudiando muchísimo la tradición de la batería, ¿no? Que la batería proviene de Nueva Orleans. Y estaba muy interesado en todo lo que viene a ser el folclore de allí, ¿no?
bueno, me di cuenta de que todos los baterías de Nueva Orleans tocaban el tamborín, ¿no? Y empecé a investigar por ahí, a ver vídeos en YouTube, bueno, pues un poco a practicar, ¿no? Por mi cuenta. Y claro, esto se lo comenté a Jon y ahí se le encendió la bombilla y dijo, ostras, pues tú te metes aquí y tocas la pandereta, tío. Y así fue, y empecé tocando la pandereta. Con el tiempo, pues, los componentes se van marchando, entonces es como que ya cogí el puesto de caja, ¿no? Pero bueno, yo creo que cuando entré yo, fue cuando empezamos a incorporar más elementos de percusión, un poquito, aparte de la caja y el bombo, ¿no? Katebegiak diskoan ugariak dira lankidetzak. Besteak beste, Chill Mafia, Joseba Tapia, Muhammad Banukasi, Iin Ziriart, Tatiana Jabaloiez, Chico Roto edo Broken Sistersen ahotsak. Izan ere, emakume ahotsek protagonismo handia dute lan honetan. Beti, aspalditik disko gehienetan badira horrelako mantra edo errepika batzuk ahozkoak. Orain arte egiten genuen guk geuk grabatu eta oso taldean, orain pixkat hori gehitzeko grabatu genituen beraien zatiak pixkat aparte. Eta gero badaude, ahots nagusia emakumezko batena den hori. Bai. Beti egin izan ditugu eta gure diskoetatik kanpo ere beste asuntoetan kolaborazioak egin ditugu. Azkenean guretzat pozgarria da, zeren daukagu jende pila bat gure inguruan edo gurekin kolaboratu nahi dutenak eta horrek ere eramaten gaitu beste soinuetara joatea, ezta? Eta gure aberastea beraiekin. Pentsatzen dut pixkat, Iruñean badagoela horrelako ekosistema bat, azken finean, Beñatek esaten duen bezala, hain toki txikia da eta hain aire gutxi dago arna sartzeko, guztiok bat dugula harremana gure artean. Orduan gu hau grabatzen hasi ginenean, natural izan zen beraiekin kantu bat egitea, beraiek gauza batzuk eginak zituzten. Pentsa, beraien kantua 2020ko udan grabatu izan zen, hau da, pixkat publiko zabalagoarentzat edo ezagunak izan, baina 6 hilabete lehenago grabatu genuen kanta hori. Gure inguruko jendea delako eta maite genuenako momentuan egiten ari zirena eta horri ari ziren taldea garatzen. Orduan, nahiko natural. Eta besteak, hor dauden kolaborazio guztiak, pentsatzen baduzu, Eskabideanekoak ere badaude, Nerea dago, Maite Txurruka eta Maia Espinosare hor dira, badira gure inguruko lagunak, kasi, eta orduan naturala da, Iruñan gertatzen ari den zera hori. Beti ez Brokenek badu horrelako ez dakit pretensio esan, baina gu bizi garen tokia isladatu behar duela guk egiten dugunak. Hortaz, oso konbentzitua nago ni behintzat, eta horrela heldu da hori. Berez, lehenago kantuak egiten die, eta gero zu ezatezuna, azkenen, igual ontako neskei deitzen diogu, ontako rapero bati, edo Tapiari, horako normalean. Azkenean gero kalean gu joarritu gabestiak, azkenean ezin dugu egin pentsatzen norretorri behar den, zen gero gu bakarrik gaude. Igual ze kalean edo estena toki batean, gu bakarrik gaude eta gu moldatu behar gara gure modura. Aipamen berezia behar du Ibilbedi taldearen kantuaren moldaketak. Taldekideak lagun, kaleak hartu zituzten kantu eta bideo edarra osatzeko. Bai, hori polita da gainera, bere jatorria badu momentu nahiko konkretu batean. Beraiek disko atera zutenean, nik kantu hori maite nuen eta hasi ginen zuzenean jotzen. Besterik gabe zuzenean ematen genuen eta beraiek behin entzun zuten kantu hori ematen genuela. Eta orduan, iazko ekainean bazuten kontzertu bat O-plazan eta gonbitea egin ziguten kontzertu horren bukaera bezala kantu hori elkarrekin ematera.
eta oso egun berezia izan zen, ze momentu nahiko itxien ondoren berriz uda partean, kalean elkarrekin jotzea, holako kaleko besta bate antolatu zen, kontzertua bukatu zutelarik, hor geratu ginen gu eta hor zen lagun pila bat, beste talde askotako jendea bazen, egun horretan adibidez Chill Mafiakoak ere hor ziren, eta orduan hauek proposatu zuten horrelako kanta hori estudioan grabatzea eta bideo baten bitartez, piskatori, abenduaren 31an, 2021aren olako kulminazio bat ez dela, kantu hori ateratzea. Eta horregatik grabatuko nuen bideo hori, eta bideo horretan egia esan gure mito propioa, Iruñerriko mito propioa garatzeko pretensio horretan, ikusten baduzu bideo horretan atzean dagoen jende guztia edo jende gehiena bada, beste taldetako jendea edo lagunak edo horrelako konexio bereziak badira hor. Individualismoaren garai hauetan, hori ulertuta norbanakokeria bezala, baina baita ere taldeek funtzionatzeko modu hori gaindituz bezala, pixkat pentsatzea, bakoitzak badu bere hildoa eta badu bere taldea eta badu bere zera, baina guztiok osatzen dugu zerbait, Orduan pixkat kate begiaren zera hori bada, ni ez nahi bakarrik espaldin bada inguruko beste jende eta taldeekin. Bihar kantatu ezin gaur kantuan ez zara naiz zara. Kate begiak ez da disko baten izen soil bat, bizitzeko erabat baizik, iraganetik ikasi, etorkizuna gauzatzeko. Kate begiaren ideietako bat hain zuzen ere hori da. Gainera, honek ere badu niretzat Brookenen historian, esateko aurrera begirako ideia bat, eta bada New Orleansen denbora guztian hori gertatzen ari da. Beraiek denbora guztian txertatu egiten dituzte hirian gertatzen diren beste musika edo beste kantanteen, bai atzetik heldu direnen edo bai garaikideak direnen ideiak eta esaldiak hor txertatzea, beti idea hori oso latente dagoan. Orduan guretzat hori egiteko modua ez da beraien hartu eta gurean sartzea, baizik eta gu hemen garen hontatik garatzea hildo bat, Orduan, hortik datorri ideia. Hori da, eta gero azkenean ere bai disko hau bada aurreko diskoa txertaketa eta hildoa landu den bukaera bezala. Da trilogia bat bezala. Hasi zen modu baten, evoluzionatu zuen eta bukatu da hemen. Hurrengo diskoa beste zerbait askoz ezberdinako izango da, segurazki. Azkenean da evoluzio baten eta soinu mota egiteko baten amaiera bezala. Broken Brothers Brass Bandak Iruñan du topalekua. Agian, horrelako egitasmo bat Iruñeko karriketan soilik irudikatu daiteke. Euskaratik, nabarmen, nik uste, eta Iruñetik. Nik pentsatzen dut, sinceramente, bai baduela Iruñetik asko talde honek. Kaleko bizi eta behin morauk esan zuen gure disko baten kritika egin zuen egunkarian, eta esaten zuen olako talde kanaia bat Iruñarekin berak lotzen zuela Iruñeko 70. hamarkadatik hona badago horrelako ari beltz bat, eta horren baita gaudela nik esango nuke bai, bai. Gure ahotsa bilatzeko gauzarik interesgarriena, unibersalki ere, filosofiko jarri gabe ere, baina unibersalki boz bat eukiko baldin badugu izan behar du garen txiki hontatik, Hor dago nik uste besteek ematen alez dutena. Diskoaren azalean bada lelo bat, berandu, eta hala ere aurretik. Piskat bazila da, berandu baina hala ere aurretik hori, piskat humoretik, batetik, baina bai egia esan denbora guztian ari gara horrela
forward thinking, ez? Bizkat aurrera pentsatzen, eta bestetik bada gure buruari txantxa egiteko zera bat, pentsa, disko hau orain dela urte terdi grabatua izan da bere gehienean, orduan, berandu da eta hala ere pentsatzen dut aurretik. Aurretik beti goaz, zeren azkenean, ez da ez erresateagatik, baina musikari bezala musikari honak gara. Eta beti bagaude pentsatzen zer etorriko den, ze evoluzioak egongo diren, eta horretara hurbiltzen saiatzen gara. Eta gero berandu, zen gara pixka desastre, gauza askotan. Eta adibidez, gauzak mugitzak kostatzen zaigu, ez daukagu igual kriston infrastruktura bat, managerrekin, olako gauzak gu egiten dugu dena, eta gero, orokorrean berandu goaz gauza askorekin, sare sozialetan edo, pilak jartzen ari gara orain, pixka desastre gara, bai. 2006 urtean sortu zen banda. 15 urte beranduago, lehen egunean bezain gordin jarraitzen dute. Gordinak gara, gordinak eta gogorrak. Gure musika, bada entzuteko polita, jo dezakegu modu polit batetan, jo dezakegu oso modu gordinean eta bortitzean eta gogorrean non azkenean belarriak pitatzen dizkizute, eta orokorrean, gordinak gehatzen diskoak dagoenan, bada kalean entzuten duzuna, eta gure jarrera ere gordina da. Orokorrean, bizitzan eta jotzerako moduan batez ere, oso gordina geha. Hori izan zen, gainera lema hori atera zuen tipoa da, New Orleanseko tipo bat, Matxakakeni aurreko diskoa bidali genion. Aurrekoa ez, aurrekoa. Eta tipoak emailez erantzun zidan, exactamente esaldi hori. Diskoa ze iruditu zitzaion, eta tipoa esan zuen, behar bezain gordina da, eta hori ez da oso erraza New Orleanseketik kanpoko taldeetan entzutea, ez? Orduan, nitzatzen zen nolako onespen polit bat, eta horregatik hartu genuen, eta YouTube kanalean zintzilikatuta dituzten kantuetan, bada esaldi interesgarri bat idatzita. Aurreko, oraingo eta geroko sugarraren zaindariei. Pasa tradizioa, ez dadila eten, pasaiezu. Tradizioa ulertzeko kontzeptu horretan, New Orleansen oso puri-purian dagoen ideia bat da. Denbora guztian, sugar hori ez dela toki batean itxita eduki behar, baizik eta pasa behar dela belaunaldi. Eta esaldia berez, asata xakurrena da. Hori da, ikuskera afrozentrikoan asko erabiltzen den kontzeptu bat da, eta nik uste, nire ikusteko, euskararen tradizioak ere hori behar du. Sugar hori erabili eta ezagutu eta pasa, azken finean, ez da ezertarako, nik bakarrik baldin badut ez da ezertarako. Zan behar du, nik jaso dudan bezala, eman dizaiodan jende berriari. Eta taldean ere hori oso bizirik dago, gaur egun ja belaunaldi diferentetako jendea dago taldean, eta bakoitzak ekartzen du beretik, ez? Toki eta belaunaldi diferentetako jendea bada taldean, orduan pixkat hortik heldu da. Baina berez asata xakurrena da esaldia bai. Disko berria kalean, taldearen helburua argia da. Kaleak astintzen jarraitzea eta elkarlanak sustatzen jarraitzea. Bai, esango nuke baietz. Ongi pasa kalea astindu eta gure bidea egin eta gauza berria posible izan daitezen pixkat hori hortarako gure aletxoa jarri. Handinaikeria irudi luke, baina ari gara hortan. Orain pentsatzen dut pixkatola retrospektiboki eta 2006an zertzen talde hau eta zer gertatzen ari zen Iruñean edo gaur egun zer gertatzen ari den eta zer den talde hau, egin dugu bide polit bat.